Zerbait oso polite, egia esan txikitatik gustatu izan zait Athletic, baina ez nun espero holako momentuk bizitzea, eta azken finenekin kontaktatu zuenen ilusio handien ziten, eta egia esan beti eukikoeten oroitzapen bat, eta saiatuko naiz disfrutatzen momentu hautaz. Pixkanaka ez, eta gero partiduk ikusten hasi, eta behin beste etorri nintzen honea San Mamés edo, eta asko gustatu zitzaiten ez. Eta orduztik oso futbolzalea naiz, eta Athletic egia esan beti gustatu izan zait, eta guain urtero saiatzen naiz etortzen partiduta. Zerbait oso berezi ez, azken finean lehenengo aldiz inunen oso gaztean nintzen, 21 urte, eta oso urduri hon nintzen, joatzen naiz sake hain aurretik, jokalarik hor zeuden, eta zenekin behaiek nola jokatuko zuen, urduritasun hoi, eta oso jator portatu ziren denak nekin, eta gero urduri ez, gu frontoien ohituta gaude 3.000 lagunekin gehienez, eta hainbeste jendekin pixkat urduri hon nintzen, baina oso momentu polite bai. Esango nuke igual, hitz bat esateko, igual sentimentu ez da, iruditzen zaitelako hemen Bizkai alden, da mundu guztine Athletic zaleek azkenen Athletic asko sentitzeue, hemen ikusi besteik ez dago, ze giroa eta ze ambiente hautean, jendentzako Athletic zer dan, eta detaiek dauzket, igual metroa sartu partidu bat ikusteko, eta igual amona bat ikusi urte desentekoa, bakarrik futbolzera juten, bufanda jarrita, eta hemen ikustea zenbat bizitzean, eta benetan hori gustatu zait.